dira eta bilarrik gorantean, bermatu du burua berriro. Zure zenara naiz azken finean, errepikatu ostean. Bizpailu aldiz kolpatu du glasona, joaraziz. Iztripua izan dako norbait, dirudi, orain, abaituak, gogoan, duein, txamonitxatik, bera, zetozela, aurretik, abiada, bizian, zijoan, autoak, alde handira. Goitik ikusten, zuen jaisten ez ezaile dira, ia etenik gabea, bata bestearen atzetik aldaba pikoan begera, aurrez aurreko zuela zuaitz baten kontra bihurgune batetik irten da. Ondora iritsi zirenean, gidaria jarrea normalean zegoen jesarlekuaren bizkarreran kontra bermatua, baina eskua jarri zion lepoan eta volante gainera eroi zitzaion burua klaiona joaraziz piliare arestian bezala karotida atzatu zion kontaktua kendu zuen eta klaionaren hotsa etetekin erabateko isitzaiuna edatu zen bailara osoan luze iraun zuen. Atxun txeran hasi zeren, txoriak kantzu, zin zarriak ioka, inoiz ez urduen hartan, hain ukitzoko buruan, bipsitza baten biesa zetitu, besoak antxumatuta, takarro gura ezera gura. Piliarrek begokia bolantelen kontra berruntura jarrezten duela. Horrela iraun dute une maztez, harik eta arkar burua altxatu gabe, aurpegia giratu duen arte. Arrestiko gogortasunaren eta etxipanaren, azterrinik ez buru ere, izutu egin benidan horrek.